zein barra zua, bazkaldu? Bazkaldu. Bale, oso ondo. Baina no azuaz, oandik anazau eskatu. Barkatu? Aber ez da hon aukeratzeik. Aukera? Ez, hemen gauza bakarra dago, ez dago inungo aukerari, gauza bakarra dago. Ordu daukazute, nik esango dizuet. Monsantoko aziak, bere glifosatoarekin, beste daukazute bigarren platera soja eta arto transgenikoak ere bai, eta beste laukeran bukaeran akazute postrea, dara Danone bere horretan. Bai, ez dakit zertako esan duten aukeratu, txorakiri bada. Bai, karri. Maitia, barkatu uste dut zerbetatua zaizula pegia. Niri? Bai, dazkazu, bai, mantxita berdeak, ez dakit. Sus? Nik, arpegian? Bai, aurpegi osoan dazkazu. Seguro? Aizu, zuri egiteatea zaizu zen zer? Ui, horria? Bai, aurpegi osoatik esaten da?